uste dugula elkartie pixkanaka goraka dihula. Ba, sortu zanien ba, beste gara batzuk ziela, oain aldau indala garaie, eta guk evoluzionatzen jungeala, eta uste dugula azken urtietan ba, evoluzio positibo izan dugula, eta amargarren urte hurren ontan, irutza dugula, baino indartzu dela elkartie, eta baino baino elkartu gaudela herriko dendak, eta guau dala bidea, udala zehu herriko bidea. Eta bai, elkartien sartu nintzenetik honea evoluzio ikustet, eta bueno, ba, sortu da momentutik dana positiboako dihula, eta hondik bide hortan jarrituko deula. Hamar urtietan, bueno, egile da, aldaketa izugarri nik merkatari bezala naiz bizitzen, eta bat, baleno komentadon bezala, interneta da, gero ohiturak daude herrien bertan tik kanpo erosteko, baina bai horri aporta behar diotena da, jendie bizket aldaketa eta kointzientzi horrekin nahi dela zehatzen. Alde batetik esan, bertan oindala hamar urte, justu sortu zala, krisi ekonomikuna hasieri egin batean, 2008an orduntxe lortu guan krisi ekonomikua, eta jo, babitu ze garaia ez sortzeko. Eta nik uste azken hamar urte hauek izen diela, ba, konsumo aldetik, konsumo ohitura aldetik, ba, aldaketa gehiena eman dien hamar urtiek. Nik uste lehen, nolabait, erosketa egiteak orduan patroi batzu repetitze zila, ba, fetxa jakin batzutan erosketak ilotze ziela, beste batzutan ba, jeiste ziela, baina gaur egun, ba, hasieran krisien eraginez, ondoren teknologien garapenagin sortu dien aukera berrien ondorioz, gaur egun oso zaila dela patroi batzuk definitzi. Bertaneko dendak hain denda ezberdinez zeuden nolabait elkartien, bakoitzek bere perfil konkretua zaukek. Baina bai, azkenien herrien erosketak ide ditun bezeruen perfile ba, aldaudek. Nik usteiat orokorki segitzeula izeten edadien aurrea dihun pertsonie, baina gazte jendiere nik uste pixkanaka egiten ari ekintzakin, denda egiten airien aleginekin, ari gala engantzatzi lortzen jende gaztik ere herrien erosi dezan. Perfil batetik, edade batetik gora da, baina bai nire somatzen egin izela eta positiboako dala, jende gazti ere ari gala biltzen, nolabait, ba, poliki-poliki prozeso danak bere denbora bat emateu eta kolpetik ez ditugu perfil hori kaktako, baina bai, pixke bide hortatik guez. Naiz eta gaur egun ba, perfil jakin batzuk gehiago erakarri nolabait, ez dala eskaintza falteatik. Azpeitin, edade, sexu, gusto, interes, ezberdin guztien zako daola eskaintzie, eta ez daola beste inun behitu errek, azpeitiko denetan aurkitu egitekela berdan guztien. Bueno, elburutako bat, argita garbi, bertan kontsumitzia, orduan, ba, jungo geha, ekintzak eta momentuen kaktatzen egian debilidade puntu hori danak mejoratzia, eta gure partetik, merkatarion partetik, aldik eta txukunena lan haitia, eta pixket hori luzeako prebizioek ikuste eta nesaten egin gana, porque lehen esan duen bezala, bai ez azpeiti maile makarriken, baizik orokorrien egia bizitzen aldaketan momentu baten, eta orduan prebizioek txikirea inberdie, hau da, momentu hortan ikustena floju ona, ose momentu hortan detektatze den, ba, horren arabera ba, ikusi berkoa, ba, konsumu nola gehiago bildu, ez dakit, ekintzak jungoie pausuz pauso gozik ematen. Bai, nik uste, reflexio bat ditu aldi madeu, hemendik hamar urtea, ze merkataritza nahi deun, zuzenki lotuta daula, hemendik hamar urtea, ze herri nahi deu, ze Azpeiti nahi deu, ez? Nik uste garbi dakeula, danok Azpeiti bizi da nahi deula, kaleko bizile daukena, jendik kalenda bilena, eta hortako merkataritza beharrezku da. Orduan, hori posible izen da jen, hemendik hamar urteare kalie argiz beteta, dendaz beteta, egon da jen, berrezku da bi partietatiken jartzie. Azmudi hau elkartetiken, ariketa bat egiteko, nolabait, Azpeiti hemendik hamar urtea dendai gabe geldiuko balitzeke, ba, zein izango zen itxuri ez. Eta orduan Azmudi hau azaro bukaeran egun batzutan herriko erakusleiuek erabat tapatzeko.
Orduan, reflejau nahi dana dek horrekin, dendak ze bizi ematen zuen kaliei, eta dendak itxita egon ezkeo, ba, nola gelduko lieken kaliek, ez? Eta, bueno, ba, denda kopuru handi baten parte hartzikin, espero diau, kanpaina potente bat eitie, eta, bueno, ba, jendin bihotz eta aliatzi, eta jendin konturatzi, ez? Ba, ba, produktu zerbitzu eskaintzaz aparte, ba, herrien zenbat gauza aportatzen ditun, ez? Ba, denda txikinek. Thank you.